Ziburu eta Donibane Loizun arteko badia ikertzen ari dira amarregunez magnetometro batekin anomalia metalikoak aurkitu eta horren bidez gure historia ikertzen jarraitzeko. Berehala erakutsiko dizuegu nola egiten duten. Arratsaldeon eta Street Artaren Epuan Debu Festivalaren edizio berria amaituta, Baionako hormak itxuraldatuta topatu ditugu, lan hauek nola geratu diren erakutsiko dizuegu eta gaurkoan Biarritzeko Hotel Dupalerare joanen gara. Urpeko ondarea elkarteak Donibane Loitzune eta Ziburuko badia aztertzen jarraitzen du itxaspeko zolan dauden iraganeko testigantzak topatzeko. C'est une campagne de prospection avec du matériel spécialisé. Hamar eguneko kanpaina bat osatu berri dute metal detektagailu edo magnetometro batekin. Hainbat elkarte eta erakunderen laguntzari esker egin den kanpaina hau egin aintzin, azken mendeetako badiaren mapak ikertu dituzte. Azken 300-400 urteetan sedimentuak eta sakonerak nola aldatu diren, barkuak non inguratzen zuten. Badiaren garapena ulertu eta artxibuetako informazioarekin lan kartografiko zabal bat osatu dute. Inguru guztia masina honekin aztertu eta puntuak aurkitzeko. Magnetometroak anomalia bat aurkitzen duen bakoitzean, uhin bat agertzen zaie, puntu hori mapa numerikoan ezartzen dute, zehazki non eta ze intentsitate duen jakiteko. Guztira 530 aurkitu dituzte kanpaina guztian zehar. Uhinaren arabera zenbaiteko materialak diren jakin dezakete, 40 kilokoak eta tona bat baina gehiagokoak ere egon daitezkelarik. Orain, lortu duten informazio guztia aztertu eta 2. eta 3. fasea prestatzen hasiko dira. Bigarren pausu horretan, urperatze edo buzeo arkeologiko sistematikoak egingo dituzte anomalia horiek zeri dagokien ikertzeko. Adibidez, artxibuetan agertzen diren urperatzen inguruko kanoi, kanoi bola edo aingurak diren jakiteko, edo inungo balio arkeologikorik ez duten materiala. Tan valor arkeologik, no? On va être confronté à tout ça aussi. Et dans 300 ans, jarraian itsas korronten ondorioz estaliak izan diren eta aurkitu ezin dituzten puntuetan zundaketa lanak hasiko dituzte. 3. fasea litzateke hori. Sur un point dans lequel on a eu une anomalie, mais on va rien voir. Et qu'est-ce qui s'est passé? Voilà, ici les sables, ils couvrent et découvrent, couvrent et découvrent, no? En fonction de tempête, etc. Donibane eta Ziburuko badian egin den hau, etorkizunean edatzea gustatuko litzaieke, urpean diren ondareak aztertuz, historia irakurtzen jarraitzeko. Lehenengo aldiz Ipar Euskal Herriko hotelik luxuzkoenean enkantea egin dute. Hotel Dupalen. Bertan egindako azken berrikuntza lanak eta gero, 300 objektu sorta jarri dituzte salmentan. Bereziki, 21. eta 22. mendeko objektuak dira, zeren baituzte zurgin batzuk oientzat lan egiten dutenak, palazioak eta horiek egindako objektuak dira, baina historia asko dara mate, pertsonalitate asko etorri direlako palazio honetara logela batean logiteko. Prezioak ez dira oso handiak, baina ikusiko duguean palazioaren historiak jendea asko jendeari gustatuko zaion eta ean prezioak igoko diren pixkat gehiago. Alors c'est un moment historique dans l'histoire de l'hôtel puisque nous proposons. Dudarik gabe momentu hau historikoa da, dio. Lehenengo aldiz edo zeinek hotel historiko honen zatitxo bat etxera eramateko aukera izango du eta. Et aujourd'hui les biarros pourront acheter des assiettes d'état. Ekimenak dudarik gabe kuriositate handia piztu du. Aretoko 150 lekuak berehala bete dira. Gainera beste askok modu telematikoan parte hartu ahal izan duen kantean. Batzuek hotela barrutik lasai ikusteko baliatu dute arratsaldea. Bilalditxo bat egingo dugu eta hemendik ordu batera itzuliko gara.
Beste batzuk ordea oso urrunetik etorri dira soilik enkanterako. De Madrid. Hemos venido precisamente a la subasta. Madriletik etorri naiz dio emakume honek. Konturatu naiz denoi gauza berdina gustatzen zaizkigula, badira basera batzuk jende askok nahi dituela. Noski hainbeste partaide egonta oso zaila da guztiek nahi duten alortzea. Gizon honen kasua da. Oui, j'ai fait une enchère sur des assiettes et puis enfin Nik aldi pare batez parte hartu dut, onartu du, baina aurre kontu batekin nator burutan eta berehala gainditu dute. Berdina gertatu zaio beste gizon honi, mai baten bila zetorren, baina les personnes sur un chéri, c'est on arrive à 7 fois, 8 fois, 10 fois. Telefonoz parte hartzen ari diren horiek hasierako prezioa 6, 7 edo 10 aldiz biderkatzen dute. Eromena da. Eta hemen hotelaren atzeko partean ezkutatzen dira enkantan dauden objektu guzti hori ekurren gorduetan hotel dupalea utzi eta haien jabe berriekin joango direnak. Zorioneko horietako bat gizon hau izan da. Plater batzuk nahi nituen eta lortu egin ditut. Gaur lehiakortasun handia dago, beraz konten nago emaitzarekin. Asteburu honetatik aurrera beraz, Hotel Dupalen dekorazioaren parte izan diren objektu asko Euskal Herri osotik banatuta egongo dira. Amaitu da Street Artaren Point de Vue Festivalaren bosgarren edizioa eta Baionak 8 artelan berri ditu hiriko hormetan. Bost urte hauetan sekulako arrakasta lortu du festivalak eta Street Arta Euskal Herrira ekarri du. Egia da Street Arta etzela bat ere garatua eta hori Baionari esker gertatzen da. Eta horren horrek erakustazten du ere kulturaren zati bat, zati urbano bat, hemen ipar eskolerian gutxiago ezagutzen duguna, eta hori zinez eskertzeko da. Egun hauetan lanean izan dira hainbat herrialdetatik etorritako artistak, euskaldun bat ere izan da. Festivalak izan da lagatzen doztez nien egoten egiten, baina justo kaso honetan izan da diferentia, ze justo rugby estadioa da, eta kontzeptua gaziera baten ziren euskal kultura, gero eurak rugbya izartu beste, orduan kasu honetan luziagoa izan da. Zet person ki relève une autre person tombe. Kam de Prat egunean emargotu du Belgikatik etorritako artista honek. Auzoaren historia kontuan hartu nahi izan dut, dio. Pertsona batek, eroritako beste bat laguntzen du egoera zail batean dagoen norbait izan daiteke. Altxatzen laguntzen dio. Eroritako pertsonak ezkerrera begiratzen du, besteak eskuinera. Ideia da gizartea eraikitzea, jendea aldeetara begiratu gabe, hau da gizartea erdi aldera gerturatzea. Aurten lehendabizikoz, Baionatik at atera da festivala. Street Artak emaiten du kultura populazioen erdian, publiko guzieri ekartzen du eta erakartzen du ere publikoa usaian bisitatzen ez diren auzo batzuetarat, eta hori interesgarria da zen, eta Baionako auzo desberdinen artean ere emanen du parada toki batetik bestera joiteko, eta espero dugu guk elkargo bezala emanen duela parada ere joaitea Ipar Euskal Herri barnek aldean, Donapalegun, Urruñan, edo kostalde, ego kostaldean, ikusteko zer egina den orain Street Artan Ipar Euskal Herri osoan. Eta irudi hauekin amaituko dugu saioa ikusentzuleok, bihar arte.